Berandu bada ere azkenean iritsi da negua gure lurraldera. Temperatura baxuak eta elurra izan dira protagonista Nafarroan azken egun hauetan. Horretaz gain, euskararen normalizazioaren aldeko pausuek ere ez dute etenik. Zorionekoak herri ekimena jaio berri baita Nafarroan. Gainera, bestelako turismoan jasangarria eta kalitatezkoa izan da Nafarroaren apostua hemen Fiturren nazioarteko turismo feria garrantzitsuan. Hain zuzen ere, Fiturretik hemendik bertatik hasiko gara gurean gaur Nafarroan, astera goaz. Nafarroako Volkswagenek uztailera arte ezarri du aldi baterako lan erregulazioa erdieroale faltagatik. Enpresa batzordearen gehiengoak astelehen honetan sinatu du 30 egunera arteko aldi baterako lan erregulazio hau. UGT sindikatuaren hitzetan soldata eta enplegua bermatzen dituen akordioa bada. Fabrikan gehiengoa duten sindikatuen babesa izan du akordio honek, baina ELA-LAB eta CGT aldiz pandemiaren urteetan aplikatutakoak bezalako aldi baterako lan erregulazioen aurka agertu dira. Nafarroako Unibertsitate Ospitaleko medikuek otsailaren batean greba egitea erabaki dute. Medikuen sindikatuak 500 euroko igoera eskatu du hilean aurten eta 500 eurokoa datorren urtean, beste erkidegoetako ordainsariekin berdintzeko. Gobernuak aldiz ordainsarien 10% baino ez igotzea proposatu du. Autu erabakigarri bat hartzeko geratzen zaizkion 3 batzarren zain dago momentuz medikuen sindikatua. Santos Indurain Nafarroako Gobernuko Osasun Kontseilaria akordio batera iristeko prestutasuna erakutsi du. 3. adinekoen zentroen sektoreko langileek ELA, UGT eta LAB sindikatuen bitartez antolatuta hitzarmen duina eskatu dute aste honetan sektorearentzat. Urtarrilaren 16tik 20 bitartean burutu dute greba deialdia. Alde batetik salatzeko hitzarmenaren negoziazioa hasi zenetik 2 urte igaro diela eta aurrera pausu gutxi egin ditugula orain arte. Salatzeko ere bai hemen Laresen egoitzaren aurrean patronalaren ardura eta lotsagabekeria. Zinema eta literatura betza Nafarroara heldu dira beste urte batez Iruña betza jaialdiarekin. Ekimen honen 9. atala Eskandinaviako eleberri betzen eta espioitza munduko kale ilunetan barrena murgilduko da. Jardunaldiak urtarrilaren 16an hasi ziren eta igandea 21 bitartean bere egoitza nagusia baluarte izan da. Norvegia herrialde gonbidatua izanik aurten hitzorduan herrialde gonbidatuko lehen mailako idazle biren bisita izan da. Osasunak Errege Koparen final laurdenetan sailkatzea lortu du Real Betisen aurka irabazitako partidari esker. Lehendabiziko 80 minutuetan baloiaren jabetza Betisena izan zen arren, azken 30 minutu gehigarrietan Jagoba Arrasatek egindako aldaketek talde gorritxoari aurrea hartzea ahalbidetu zion. Taldea dagoeneko Elxen aurkako igandeko liga partidua prestatzen hasi da. Esan bezala, aste honetan Fiturren Nafarroak berretsi egin du bere konpromisoa turismoa modu jasangarrian aurrera eramateko eta zer esan nahi du horrek, tokiko garapena, ekonomia bertakoak zaintzea, baita ere mundu guztiarentzat irisgarria den turismo bat lortzea. Horixe izan da Txibite lehendakariak eta Irujo kontseilariak azpimarratu egin dutena hemen Nafarroako estandean. Pandemia aurreko zifrak gainditu egin ditu 2022 urtean Nafarroak turismoari dagokionez. Bestelako turismo mota bat, jasangarria, irisgarria eta tokiko ekonomia zein ingurumena zaintzen dituena bada, Nafarroak azken urteetan indartzen ari duen formula. Eta horixe da Fiturren nazioarteko turismo feria garrantzitsuan beste behin defendatutakoa. Nosotros sí hemos tenido unos buenos datos en el año 2022, superando datos pandemia. La oferta turística es una oferta de sostenibilidad que va muy en coherencia con las políticas que Navarra está haciendo en movilidad sostenible, en apuesta por energías renovables y desde luego que las expectativas para el año 2023 pues también son buenas. Turismoko ministroa den Reyes Maroto ere Nafarroako standa bisitatu zuen lehendakariaren eskutik, Nafarroako sektorearen lan bikaina goraipatu zuelarik. Bueno, yo quiero primero felicitar al Gobierno, al sector turístico en Navarra, primero por su resistencia. No han sido años fáciles, pero como digo, de todas las crisis hay oportunidades que hemos sabido aprovechar y hoy llegamos a 2023 con unos datos de cierre del año 22 estupendos, como decía, extraordinarios en el conjunto de España y particularmente en Navarra, que ha superado efectivamente los niveles prepandemia. Eso pone de manifiesto que se han hecho bien las cosas. Fiturren
Fiturren mundu mailako turismo feria garrantzitsuenean 130 herrialde batzen dira. Osotara 8.500 estan inguru eta 9.500 metro karratuko zabalera badu. Eta haien artean, Nafarroakoa aurki daiteke. Material berrerabilgarri eta naturalez osatutako 500 metro karratuko stand batekin. Instituzioetako ordezkariak zein turismo sektoreko milaka agenteek elkar topatzeko aukera paregabea. Ezinbestekoa da hemen egotea, hemen biltzen da mundu mailan turismo guztia. Hemen ikusten ditugu alde batetik ikasteko tendentziak ikusten ditugu. Eta bigarrenik baita gure lurraldea, gure estrategia baita ere azaltzeko eta azaltzeko, ez? Orduan esan bezala da mundu mailan dagoen turismo arloan feriarik handiena eta bai edo bai egon bar gara. Oso momentu on batean gainera Nafarroarentzat, ez? Turismo berde deitzen den hori, jasangarritasuna eta digitalizazioa bertan ari gara lanetan azkeneko urteak, hori bai direla mundu mailan tendentziak eta ikustut oso baikorrak izateko momentuan gaudelako gainera. Asteazkenean hasi zen Fitur, lehenbiziko egun horretan hain zuzen inaugurazio eguna izan zen, baita Nafarroko eguna ere bai. Bueno, gaur lehenengo eguna pixka berezia dira, inaugurazio eguna eta gero gaur ere da Nafarroko eguna, beraz badator gure lehendakaria eta pixka komplikatuak izaten dira, bai? Eta beste egunetan zer egingo dugun gehiago, bueno, pues beste egunetan egiten duguna da pixkat informazioa banatu, jendeak galdetzen duenari erantzunak, bueno, pues hori saiatu erantzuten. Eta baita ere badatoz profesional egunak dira eta asko kontaktuen bila datoz. Hau da, ja bilerak dituzte enpresa ezberdinekin eta guk batzutan kudeatzen dugu, itxoin pixkat, orain jarriko zaret eta halako gauzak egiten du. Bai, negozioak eta hemen egiten dira. Gehien bat jendea ekartzen ditu ja zitak jarritak eta hori. Masen turismotik aldentzen den ereduaren bila tokiko pertsonak eta ingurumenaren zaintza, ekonomia zirkularra eta mugikortasun jasangarria dira foru komunitatearen helburuak bestelako turismoa aipatzen dutenean. Iaz hasi ginen bestelako turismoa aipatzen kontzeptu bezala, ze esan nahi duen, da aurten jarraitzen dugu idea horrekin, baina beste pausu bat ematen dugu. Pixka bat galdetzen diogu, etortzen dienei, bisitariei, eta parte hartu behar duten enpresei ere, zer dan beraientzat bestelako turismoa. Da, pixka bat, galde modu bat, irekie, eta gure asmoa da refleksio hori edo kontzientzia hori piztea, ez? Eta alde batetik errespeto hori behar degulako, ez? Turismo egiten degunean ere kontzientzia hartu behar dugu, ze nolako eragina duen, ez? Ez bakarrik inguru giroan, baizik ere personetan, eta hor, nolabait, ari garena prestatzen eta lantzen barnetik, importantzia handie. Turismo jasangarria aurrera eramateko baldintza ezin hobeak ditu Nafarroak, izan ere munduko helmuga jasangarriena gisa saldu du bere burua Nafarroak aurten Fiturren. Bertan ordezkari instituzional asko egoteaz gain, hainbat alderdi politikoetako ordezkariak egon dira ere. Guretzat oso garrantzitsua da turismo, ulertuta gure herriaren nortasuna, gure kultura, gure historia ezagutarazteko, eta guk uste dugu Nafarroak baditu baldintza ezin hobeagoak turismo jasangarria eta iraunkorra lortzeko. Beraz, zaindu dezagun gure landa eremua, gure biodibertsitatea, eta nik uste dut asko dagoela oraindik egiteko Nafarroko turismoaren alde. Eskerrik asko. Nafarroa ezagutzen duen edonork badaki gure lurraldeko paisaia, gastronomia eta kulturaren aniztasuna direla gure indarguneak. Ez dut oso lurralde ederra garela saltzeko, bale? Azkenian txikiak, kilometro gutxitan oso paisaia ezberdinetik osatzeko aukera dute. Orduan benetan oso guretako nik ez dut oso polita dela saltzea Nafarroa. Bai, izan dezakegu goikaldea, bai kulturaldetik, gastronomia aldetik, oso ezberdina gara. Eta orduan horrek emoten digu ere halako potentzial berezi bat, eta jendeak egiten duena da, pentsa, Madrileko jendea adibidez Gorutza baldin badator, herriberatik zartu, Olite eta Hiriberri eta bizitatu dezakete, eta Gorutza nahi badute jun ere, oso erreza da saltzea, eta oso berez, gu ere arrotu egin behar gara, oso lurralde ederra daukagu, eta erreza da saltzea.
Lehen egunean ez ezik publiko orokorrari irekitzen dizkio ateak Fiturrek. Mahai inguruak, tailerrak, milaka metro karratu simbolikoki bada ere munduari bira emateko. Fiturren gaudela aprobetxatuta eta kontuan hartuta gastronomia badela Euskal Herriko turismoarengako oso garrantzitsua, aprobetxatuko diegu galdetzera Fiturreko bisitariei zer roten nahiago duten gehiago, Nafarroako edo Euskal Autonomi Erkidegoko gastronomia. Goazenea ikustera. Gu ordezkari ofiziala gea, ojo, Lodosakua. Gernikako piperra. Gernikako Bilbokoa naiz. Lodosako pikilloa. Ni egia esan biak gustoko ditut, baina Gernikako piperra... Pikilloak. Bakailua, bai. Igual Sagardoteiko bakailaua. Nik ajuarrieroa. Bakailua. Sagardotekiko bakaloia. Un ajuarriero cuesta hacerlo y es un ajuarriero, un bacalao, un ajuarriero es maravilloso. Y me gusta, la sidrería, me gusta el bacalao frito, me encanta. Pero yo me quedo con el ajuarriero, es que es un plato fantástico el ajuarriero. Ajuarriero, hori bai ajuarriero. Ez txakolilla bai. Bueno, eskazkenian, Gipuzkoara naize bai orduan, bueno. Ardo Nafarra. Ez que ardo gorrixa, ardo beltz naparra gustatzen zat. Baina... Igual txakolin agertu behatzen zaiguta, guri, getari. Ardoa, beltz. Ardoa, Nafarra. Bai. Hombre, pues tengo que ser sincera, pues un buen vino navarro. Chacolí está muy bien y es muy rico, pero un buen vino navarro, un rosadito de Tierras de Iranzu, un rosado ecológico de Aroa, de Lezaun, de Tanden. Para mí, yo estoy siendo sincera, no porque yo sea navarra, estoy siendo sincera, es que claro... Nafarroako ardoa. Bai, nahiago dut. Eta zorionez, azkenean elurra iritsi da gure lurraldea, bazen garaia urtarria erdialdean bai gaude. Astearte goizean, Pirinio aldean Nafarroa guztiz elurtuta esnatu zen eta asteazkenean erdialdera iritsi zen. Alerta laranja esarrita 130 elur makina inguru ibili dira foru komunitateko errepide guztiak garbiak egon zitezen. Eta euskararen normalizazioaren aldeko pausoak etengabekoak dira. Azken astean Iruñean dinamika berri bat aurkeztu dute sorionekoak izendapenean. Norbanakoek eta euskararen alde lan egiten duten kolektibo ezberdinek osatzen dute herri dinamika berri hau eta ekainaren 10ean izango den herri mobilizazio historikoan parte hartzeko gonbita luzatu dute. Euskararen normalizazioaren aldeko pausoak etengabekoak dira. Esate baterako azken egunotan Iruñean dinamika berri bat aurkeztu dute sorionekuak izenpean. Euskararen inguruko dinamika eragile zein egitasmo ezberdinetan lan egiten duten norbananako ezberdinak daude dinamika eta manifestu honen atzean. Nafarra osoko hainbat eremutatik eta bidetatik gatozen herritarra gara. Euskaraz bizi nahi dugunok. Euskarak mugarik gabeko etorkizuna izateko etorkizuneko ikuspegia behar duela diote, eta 2000 urte baino gehiagoko irulegiren eskuak etorkizun horren ateak irekitzeko balio diela uste dute. Horretarako eragile sozial eta politikoei dei egiten diete euskararen aldeko bide komun bat irekiko duen dinamika berri baterako. Erabil dezagon zorioneko bihurtu gaituen 2000 urteko eskua etorkizunari ongi etorria emateko. Euskarari bere lekua eta prestigioa emateko eskatzen dugu.
Euskaraz ikasi hasi hitz egin, txisteak egin, fikzioa ikusi eta amets egin nahi dugu diote sinatzailek, besteak beste Castillo Suarez idazleak eta Nere Arbizu abeslariak. Euskaraz bizi nahi dute, baina egunerokoan oztopoak asko direla diote, hizkuntza eskubideak gure postakodearen arabera definitzen baitirelako. Zorionekuak manifestuan euskararen aldeko defentsa egiteaz gain, harrotasuna eta ilusioa bultzatu nahi dute. Ekainaren 10ean eginen den mobilizazio historikoan parte hartzeko gonbitea luzatu dute. Azken hamarkadetan euskararen alde egon den mobilizazio herritar jendetsua izan dadin espero dute. Eta bandera, gora eta banderak bera bi izan dira Iruñan aste honetan gertatutakoak eta aipatzekoak. Alde batetik, Osasuna eta Mallorcaren arteko futbol partidan Euskal Herriko eta Nafarroako banderolak kendu zituzten Sadarreko segurtasun indarrek. Momentuz, Osasuna Futbol Klubak adierazi du gertatutakoa gaitzetsi duela eta ikertu egingo duela. Eta horretaz gain, Maia alkatearen bandera erraldoi eta garestia berriro ere lurrean ikusi dugu, baina honek denboraldeak bota duela. Luzetik datorren kontua da, ez? Sadarren, ikurrak, bufandak sartzea bereziki egoar mailatik eginez, askotan oztopo eta trabaz beteriko bidea da. Hori ongi dakite aspalditik futbolera doazenek, eta larun batean gertatutakoa beste adibide bat besterik ez da, baina nik argi eta garbi utzi dut, oraingoan aldatu dela irudiak atera direla eta oihartzuna hartu dutela, baina horrelakoak ikusi ditugu Sadarren aspaldian. Ez izatea aurpegi zuriketa bat, eta tamalez esan behar da, gaurdaino behintzat egungo direktibak onartu egiten duela edo aktiboki edo pasiboki behintzat historikoki Sadarren gertatzen dena gertatzea. Eta evidentea dena da hemen adierazpen askatasuna guztiz txikiturik geratzen ari dela eta guztiz onartezina dela. Eta kulturari ateak irekitzeko ordua heldu zaigu. Ezagutzen alduzuen Nafarroako Orkestra Sinfonikoa, haien jarduna gertutik ezagutzeko Malen Arantzabal Nafarroako Orkestra Sinfonikoko biolonista elkarrizketatu dugu. Bueno, ni Malen Arantzabal naiz, Nafarroako Orkestra Sinfonikoan biolina jotzen dut. Eta, Nafarroako Orkestra Sinfonikoa, Nafarroako orkestra ofiziala da, erakunde publikoa gara, Nafarroako gobernuak finantziatutakoa, eta 2016tik bihurtu ginen fundazio publikoa. Esan nahi dut, orain Baluarte Fundazioko parte gara. Eta bai, gure orkestra, zuk esan duzun bezala, Espainiako zaharrena da, eta sortu zuen Pablo Sarasate biolinjoleak, biolinjole oso famatu eta kompositorea oso famatu izan zen, Iruñan jaio zen, Iruñakoa zen bera. Eta, berak sortu zuen, baina, lehengo, hasieran zen orkestra bat, zen talde txiki bat, musikari talde txiki bat, batez ere igual lagunak, ezagunak, elkartzen zirenak jotzeko, batez ere, San Ferminetan, eta horrela bera Parisen bizi zen, eta etortzen zenan ona jaietan eta San Ferminetan, elkartzen ziren, musika jotzera, eta horrela sortu zen 1879an uste dut. Talde txiki bat izatetik, orain pasatu da, urteak pasatu dira, eta orain bihurtu da talde txiki hori gaur egun den Orkestra Sinfonikoa. Gure orkestran gutxi gora bera izango gara 50 kide gutxi gora bera. Instrumenta askokoak, azkenean Orkestra Sinfoniko bat osatzen dituen instrumentoak dira arizko instrumentoak, haizezko instrumentoak, perkusioa, denetarik. Jatorria, gaude hemengoa garenak, baina gero ere kanpotarrak ere badaude desente. Nik uste dut gehienak Europatik, Europako herrialdetatik etorritakoak direla. Frantzia, Italia, Polonia, eta gero gure lanarez hitz egiten ipintzen bagara, esan aldizut gure lan bakarra dela.
eta gainera dedikazio osoa behar duela. Bueno, ni sartu nintzen, nik 18 urte daramat orkestran, sartu nintzenean, nahiko gaztea, 23 urtekin sartu nintzen, eta bizi izan nuen oso pozik, azkenean ikasten ari zara, froga, audizio bat dagoenean, eta lortzea, plaza bat lortzea azkenean orkestan, beti suposatzen du posa, ez? Niretzat behintzat horrela izan zen. Bai, gure orkesta badauka arlo sozialean dago Nafarroa sinfonikoa, eta bere helburua da Nafarroako toki eta herri txiki guztietara musika sinfonikoa ailegatzea, heltzea, disfrutatzea, ez bakarrik Iruñan, baizik eta Nafarroako toki guztietara. Eta edukazio arloan ere, guretzat oso garrantzitsua da ere umeengan eta gazteengan ere musika klasikoa modu aktibo batean eurei heltzea, ez? Kontzertuetara etortzea, azkenean guretzat garrantzitsua da. Ze, ume horiek etorkizunean, gure publikoa izan aldira, edo zergaitik ez musikariak izan aldira, ez? Nik uste dut Nafarroako publikoa, igual gehiago Iruñako publikoa dela nahiko klasikoa, ez? Musika klasikoaren, atseginago ditu musika klasikoak, klasikoko piezak. Adibidez, kontzerturen batean jo badugu obra modernu bat edo kontemporaneo bat, igual somatu izan dugu eurak nahiago dituztela musika klasikoko piezak, betikoak, ez dakit nola esan. Gazteak ikusten ditugu batez ere igual lehengo lerroetan nik uste du, hori da nire ikuspegia, nik uste dut igual direla ikasten ari diren gazteak kontserbatorioan edo, ipintzen dira normalean, lehengo filetan, eta baina gazteak ikusten dira, gero, segun eta ze kontzertu den, igual ez da berdina zikloko kontzertu bat, edo ez dakit pelikulen musikako kontzertu bat, ez? Publikoa igual aldatu egiten da. Baina, nik uste dut jende gazteare gure kontzertuetara etortzen dela. Ez dakit, adibidez, orain etorri zait burura, pasadan urtean egin genuen Star Warseko kontzertu bat, Star Warseko pelikulen musikaren kontzertu bat, eta, klaro, igartzen zen, ez? Han zegoen jendea, batez ere ziren jende gaztea, batzuk ere, jantzita, ez dakit zer, frikiak, pixkat, ez? Eta, klaro, gure zikloko kontzertuetan, ez dago horrelako publikorik. Igual, egia da, gure zikloko kontzertuetan, pertsona igual nagusiagoak direla edo klasikoagoak, hori esan nahi nuen, ikusten dela desberdintasuna. Guk batez ere gure zikloko kontzertuetan, baluarten eta jotzen dugu musika klasikoa, barrokotik 21. mendera doan musika klasikoa. Baina hortaz aparte ere jotzen ditugu operak, zarzuela, gala lirikoak ere. Orduan, nahiko aberatsa da uste dut gu jotzen dugun programazioa, eta zuk esan duzu bezala, egin ditugu proiektu desente pelikula soinu, ezakit nola esaten den, soinu bandak grabatzen. Proiektu desente egin ditugu Fernando Velázquezekin, eta hain zuzen ere, berak egin duen azkenengo pelikula, Los renglones torcidos de Dios, orain dela gutxi zinematan egon dena, goietara nominatua dago. Orduan, guretzat ere, ilusioa egin digu, ez? Eta justo orain, egun batzu barru ere urtengo da beste pelikula bat berarena Inspektor San deitzen da, Marrazki biziduenetakoa, hori ere guk ere grabatu dugu, beraz, ondo, polita da. Azkenean txip aldaketa da pixka bat, ez? Klasikotik urtetzen zara eta, pelikula grabatzera, ondo datorkigu pixka aldatzea. Musikaz gain, literaturara hurbilduko gara oraingoan. Madiane Txoperena kazetaria eta bertsolaria izateaz gain idazlea ere bada. Bere azken eleberriaz mintzatu gara berarekin, ez erran inori. Maiane da Euskal Herriko neska bat, gaztea esan barru, baina ez dakit. Hendaian sortu nintzen, eta Lesakan bizi naiz, eta berrian aritzen naiz kazetari bezala lanean, eta hortaz aparte idaztea gustatzen zait, 2 liburu atera ditut, eta bertxotan ere aritzen naiz. Hau da, Ez erran inori liburua, novela bada, lehengo udaberrian argitaratu zena, eta gai nagusitzat ditu haurtzaroko sexu abusuak. Protagonista da Libe izeneko neska gazte bat, Dona Paulen sortutakoa eta Baionara joan dena bizitzera,
eta urtzaroan edo umea zenean bere bizilagunak konfiantza dexentezun persona batek eraso egin zion, sexu abusu bat egin zion, eta orduan liburu osoan zehar kontatzen da umetan lidek bizitako horrek edo jasanarazi zioten horrek ze eragin sortzen dion berari eta pixkat prozesu hori guztia kontatzen du liburuak. Pixkat abia puntu personal batetik abiatzen da liburu hau. Nik ere sexu abusu bat bizi izan nuen txikitan, umean nintzela, eta orduan izan da gai bat obsesio modura edo bizi izan dudana urte askotan zehar, ulertu nahi nuelako zer zen gertatu zitzaidana. Eta orduan urte askotan zehar asko irakurri dut gaiaren inguruan, bai liburu teorikoak edo novelak, edo entzun ditut podcastak edo kantuak, edo pixkat saiatu naiz neukan kuriosidade hori asetzen edo. Eta aldi berean idaztea ere asko gustatzen zaidanez, hasi nintzen liburu hau idazten, eta izan da bide bat pixkat nik prozesu personal hori ere egiteko. Aldi berean argi nun fikziozko lan bat egin nahi nula, ze neukan interes berezik nire historia propioa kontatzeko. Nahi nun pixkat urrundu nire historia personaletik ere, horregatik sortu nuen fikziozko historia bat. Eta aldi berean fikziotik lantzea erabaki nuen eta ez adibidez kazetaritzatik, iruditzen zaidalako sorkuntzak orokorrean ematen dula aukera gauzak beste modu batera ulertzeko, ez? Adibidez, esplikatu dezakezu modu teoriko batean ansiedadea zer den, baina nik uste dut hiruzpalau horretan edo kapitulu batean deskribatzen baduzu zer den ansiedadea eta lortzen baduzu deskribapen horren bidez irakurleari inkluso ansiedadea sortaraztea demagun, da beste modu bat esplikatzeko gauzak beste modu batera, ez? Historia Ipar Euskal Herrian kokatua dago, eta autokontziente bat izan da. Uste dudalako literaturak laguntzen dula errealidadeak sortzen ere bai, eta iruditeriak sortzen, ez? Eta uste dut bereziki Hego Euskal Herriko irakurleentzako ez dagoela esoberan liburu oso bat irakurtzea Ipar Euskal Herrian kokatua dagoena, azkenean horko referentziak dauzkazulako, eta uste dut askotan ez dauzkagula erreferentzia biek, ez? Euskaraz idatzitako literatura gehiena erranen nuke Hego Euskal Herrian kokatua dagoela edo Euskal Herritik kanpo, eta bada autokontziente bat. Lehenbiziko liburua ere kokatu nuen Nafarroa eta Lapurdiren artean, eta jendeak gero eskertu dintzidan hori, eta orduan berriz erabaki nuen. Eta beste alde batetik zergatik Euskal Herrian kokatu eta ez munduko beste dozein lekutan, iruditzen zen garrantzitsu Euskal Herrian kokatzea, ez dadin izan Euskal Herritik kanpo gertatzen den zerbait sexu abusuan, ez? Hemen gertatzen da, gure hurbilean gertatzen da, gure familietan gertatzen da, eta hori ere nahi nuen. Ez daukat oraingoz beste proiekturik buruan, nahiko nekagarria holako proiektu bat egitea eta gero plazaratzea ere, eta nahiko nuke pixka bat honekin gozatu, ze bide egiten duen, jari da bere bidea egiten, baina liburu aurkezpenak eta holakoak bauzkat egiteko, eta gogoa aukat egiteko, eta irakurleen feedback hori jasotzeko edo, eta ikusiko da. Nik uste dut noiz bat idatziko dudala besteren bat, baina presio hori gabe. Hau eta asko zere gehiago nahieran ez ezazue galdu Nafarroako aktualitatea. 11 telebistan, hurrengo astera arte ondo izan.